Gaur egun azkenean zer gertatzen da gazteek, sare sozialetan ikusten dituzten bizitzak, helburu bezala ipintzen badituzte, gero helburu horiek ez gailentzea oso frustrantea da. Ez dira helburu errealak edo lor daitezkenak. Nik uste pandemian jarri zala edo hasi ginela gehiagotan entzuten, zenbait gauzaren arira, ezta, zelan ezin genuen zerbeza bat hartu edo porretan ezin izan ginen joan, eta nolabait gizarteari kritika bat egiteko moduan, ezta, zelan asko kejatzen garen edo ez garen kapazak frustratzeko. Niri kontzeptua berez ez zait asko gustatzen, uste dudalako bai egia dela igual gauza batzuk aldatu direla, baina bai zarrera zein onera, beste kasu askotan, ez dakit ahula kontzeptu horrekin zeri egin nahi zaion erreferentzia. Batzutan zuzenak ez diren gauzen aurrean kejatzeak ez gaitu ahul egiten nire ustez, edo gu geu fokoan ipintzea, edo zaintzea geure burua horrek ez gaitu ahulak egiten.